Nik uste, harreman gehien hasieratik lotzen induan hau, Iturburun geundenean eta esateko zigutenean Ipurterreko lehiaketa egin behar genula eta ipuina idatzi dezala eta gero justo banik pare bat aldiz irabazi gindet, kasualidadia, eta orduan harreman gehixo. Baina, igual, txikitatik hori igual gehixen hori. Bai, niko izango noan, ume gehixenak, Eibartarrak, txikitatikan emozioan ditxakin hartu dugula parte eta kitxok organizatu ditxun ekintza, lehiaketa eta egunanetan. Nik uste txikitzan nekan relazioi zuzenena eta kitxokin zara aldizkari izaz, beti heltzen nintzen nioa ostialetan etxera eta bete joaten nintzen aldizkarian urte betetzen tokira ezagutzen deban norbait ezauna. Gaur egun, ja bakarrik txikiak eta ez ditut ezagutzen, baina beti zegoen norbait ezaguna. Eta hor testua, familien testua irakurri. Baina, gaur egun nik uste dut alatu dela gauzea, nik uste dut gaur egun dakaten relazioi zuzenena eta kitxokin dela gaztekitxo Instagrameko kontua. Nik uste gaur egun eta kitxon helburu handizetako badala gaztien gana heltzia eta sare sozialak dira oso garrantzitsuak horretarako. Eta gaztekitxo kontua eta dau oso aktibo gaur egun eta ni horren ondorioz notizia askota Lortzen dela gaztietara iristia da. Bai, nik uste badakala kriston gaitxasuna adinetan almoldatzeko eta nik uste guri asko gustatzen jakula sagardo egunean parte hartzea, bai antolatzen, bai gero konsumitzen. Parte hartzen. Eta bai, gaitxasun handixeaka ordenak. Hartzen dela hori, adintartea handixa barruan. Hasi bat txikitxo aldizkaritikan eta bere sudokuak eta betian egin ditugunak eta hori. Gantxilla, zuk esan duzuna, tantaneko gantxilla pasatziana eta sagardo eguneraino ere bai. Nik uste dano dakigula Ibarren saia da hola. Baina azkenean oitxura hartzea da, ez gu Irunen artean oitxurak euskera zitzeko, zurekin bakarrik gure artean eta gu gure inguruko beste askokin ere. Behin oitxura hartzerakoan arraroa eitzen zait, no se. Batian betianek euskera zitzen den batekin oinetan erderaz hastia arraro eitzen zait. Normalo eitzen zait igual, erderaz ohitura hartu nuen norbaitekin, igual duela urte batzuko, gaztioa ginean, eta baina euskera sartzea hori geixo pasa zait igual. Nik uste eta kitxo batek asko laguntzen da bela, itxintxun ekintza lehiaketan eta danak euskeraz dira. Eta orduan asko laguntzen duzku gure artean giro euskaldun bat sortzea eta nik uste dut lan handitza itxen da bela horretan. Nik uste dut beti Jonesek izan da moduan igual banaka itxen du erderaz, euskeraz berba, baina gero beti erderak daka zoritxarrez pisu handiza euskeraz baino eta beti dagoenean norbait taldian ez dakizana gano dakigu euskeraz, baina ez dakana joera euskera erabiltzeko, naiz eta egon lau euskaldun eta bat erdalduna, beti pasatzen dut gara erderara. Baina eta kitxo gaur egun dakan eskura dakaunez eta sare sozialetan eta esan dutena gaztientzat eskura dakaunez. Nik uste dut horrek laguntzen da bela kontzientziatzea edo jendiak kontura bari euskera pizka gehiago. Gero ere, usuek esan duena jarraitzen, antolatzen dituzte ekintzak euskaraz izatean bai, ekintzaietan parte hartzen, antolakuntzan denak ere, dana euskaraz itzen da orduan, bari, itzen dago bertan dagoen jendia bai, euskaraz erantzutea, orduan, horrek ere bastante itzen dago. Neri pasa zait, adibidez, sagardo egunean sagardo ateratzen egon, eta kalian erdera zingo zian pertsona baterinik lehenengo hitza euskera zin, eta nina honez sagardo ateratzen, nina honez horbarran atzian, niri euskera zitea, hori bastante aldiz gertatu zitzaiten, eta atentzioa ditu zion. Nik askotan presioa baino gero sentitzen dut, niri gustoko litekela jende gehixo kitxea euskaraz, eta nire inguruan, nire kuadrillan, euskaraz gehixo bitxea da. Aldo den eginean, saiatzen naiz, batzutan pixkat forzaua da, baina euskeria sartzen, eta edo kuadriako WhatsAppeko tabletik izketan edo, eta jendia konturatzen da, baina batzuk prest dauz pixkat esfortu hori egiteko edo zaie kostatzen eta
eta eurak euskaraz itzen dabe, baina beste batzuri berdin jake, orduan... Bai, nire ez dut sentitzen presiorik euskaraz hitzeko edo gustatzen jatalako, baina igual bai batzutan akago itxura zuzenki juteko erderaz berbaitxera, eta gustatzen jaku norbaitxeko euskaraz idantzuten oskunean, eta horregaitxik ez dut presiorik sentitzen. Niri neak doitura itxeko jende asko gene euskaraz familia izan eta bai gustatzen gata, baina alando benik presioa jasotzen dut. Bai eskolan txikitxati gugarala etorkizun ez da gizetago euskara, denbora askoan galdu dula pilat euskara, nire familia me bai moten deste gogor. Eta gaur egun unibertsitatean be bai, Mondragon unibertsitatean dira, nire fakultatean gitxenez dira bastante euskaren aldekoak eta bai sartzen dezkue, askotan txarla batzu emoten dezkuela, lagatzen dela euskararen erabilera asko gure esku. Baina niri pasatzen zait igual ja pixka buru gorkeri zabe bai da, baina hori nik hartu dut ja oitxuria lehenengo eta ez ezagun bateri ere euskaraz itxiak, eta bai, supermerkauko kajerari edo dozen kamarerori edo euskaraz itxia, gero batzuk ezagite, baina ulertzen dizute eta orduan berdin jake. Eta holan ezitza aurrekoan pasau jatan junitzala ogixa eta erostera, kajerari euskara signetzan, gero ogixa eta hori jatan lurrera, atzekoa lagundu ziren kolakoak, eta egarri nuan euskara zintzun ziren, berak ere, hasi zala esuan oso ondo ditu, baina euskaraz jarraitzu ziren, eta nahi eta euskaraz nahi ziren bezala, eta niri horre eta irrazia egin ziren, guztan bizitzaiten, hori horako gauza, ondo da ditu. Nik uste dut indargunia badala hori, mota da gauza denbora guztian bardina eta zor, eta baina hori dakaula eskura eta lortzen duela dakaula aksesibilitatea edo eskura dakauzela gauza asko, igual ez gendu zela eukiko, eta kitxon bidez badakauz eta euskararen erabila, nik uste dut nabarmenduko neban gehizen laguntzen dabelako euskara sustaltzea gaztien artean dalako gaztien gana errez heltzen den elkarte bat. Ni bai uste dakala gaitxasun handia jende asko mugitzeko eta horregaitxik uste dut, jende hainbeste hartzen den esparte beraiek antolatzen dituzten gauzetan, gire euskalduna bai gero eta zabalagoa da eta nik hori bai uste dela beraien indarguna bat. Bai, hori hurbilekotasuna eta gehien bat adin tarte zabal batean lehen esan dugun bezala jende askori iristeko dakan errestasun hori edo.